Apa gaztiak, Josgen nazu eta hemen atorkizu aspaldiko partez Black Ops Biko gameplay iruzkindu batekin. Esango ez, horretan nahiaiz Black Ops Biko gameplay bat grabatzen, pila horreko Call of Duty Advanced Warfare da, bueno. Horrek esplikazio oso zentzilua zakak. Julen Urruzora, nire arpide dun batek, esan itxani, komentario den jarriz txan lenguan. Eta zeba bain gaunak eta iala aprobetxaten estek arpide dunakin eta partidatzuk eta antolatzen nahi. Osti, este bat idea txarra. Eta hor, bola xazen idan. Kendu nian, Play 2an jarri nian berriro Black Ops bila. Eta, bueno, hamar bat partida jokatu izkiat. Berriro eskupizka datzeko. Bideoa grabatu alizateko. Eta, bueno, hori. Bideo gehien bat hortakoak, ez zuen esplikatzeko zein deken. Bueno, Gari Infernokin itzein diat, Gari Inferno behar galbalin behar egizitziak behar apuntatzeala jokatzea. Mekatu horrekin itzein berdia daitera, baina hori akaso apuntatu betzegiat. Gari Inferno fijo behatz. Eta bueno, zuek bai jarritza zuen noiz datorkizuen zuei ondona, o igual egun batin partez baria. Zendiak eta nahi egelako bi egun iteizkia, edo ikuska gau, ez? Zuek komentarietan jarri, zenbat segunetan datorkizuen zuei ondona. Eta horren arabera ikuska gau, ez? Eite hau. Basea gau, zuekin jomazteko, basea ez dela etxeia zenbat arpide duen, baina bueno. Jarraitzea zuenakin partidatxo batzuk gozteko guazekat. Parra batzuk guata da, Taldean jarri eta jendein nazka pixiat eman. Troleatu ez duzte inorein ez egunak guri askotan troleatu gaziutek, baina bueno, ondo pasa, azkenean jok bat kortako ditu, ondo pasako jau gurekin. Gurekin ni, alkarrekin jolazten. Arpeginan aurrian lapurtu ziatek. Esaten itxean ni, responjatu ingo zitxan hori bai. Sortibos, bueno, positibo nitean gitatean ondo txiok. Etzazu espero kriston partida zaberten osateken ikan. Bueno, ikustezu ez, golpe batzuk ematen naziak. Konexioa nahiko nibito bezerbilek. Azken aldean playa, baina bueno, aldi unien goiu. Gero bestalde, bueno, nik bakizu, partida gehiena multijoa laiotizkia, eta bueno, ala nahiko nizi jokatu partida baita ere. Baina, jolaztizkiaten partida hauetan konturatu nahu, partida nahiko konexio txarrakin ematizkikela batzuk, hackak zeudek baita ere, ez dituk Modern Warfare bakarrikan hackak egatzkiena baita ere Black Opsian nahiko sartutazio edo. Gaztian nahi hori izatea partidak izorratzeko asuntua dordun. Ba, bueno, ikuste jaula hackakin da problema asko ikitzen izkiola o partida oso txarra esartzen zikutekela. Ba, bueno, aukera zioz, zombita ibiltzeko, gaina zombita ibiltzen baitu garik asko eskertuko egiz. Olako jenden askagarrik asko giokor. Joko bataz disfruta bengo jau, keba, zeta bat disfrutako jau, akampatko kanpina hartu eta horretzan da jartzi bali mazekatu. Ez? Baina, bueno. Eta hori beste gabe, bain pixka zentratuko nahu partidan, etzatia, nire ekipoko aurrena bukatzia dozia den, ez? Oi, tiro la cabeza, triple baja uste izan dela. Bizak hori bezala hi. Hor, etxegiat, bideo editatzakoan lagazu egarriko eke baina latza indi da. Nei agarrik eskotzia, Ila ez ditu giltzen, tio. Ema hitmarkerrin berdizkik pertsona diltzeko. Paquete de ayuda enemigo en camino. ¡Sin munición! Baina, gizku dut hola, bai. Misión casi cumplida. No estaciones. Batean faltan bi. Atención. Hola, hobe. Relámpago enemigo en camino. Zer, nola katu ziak horrekin?
Ah, bai, papelezko paper... Jo, eski aztu da nitxon. Black Opseko papelezko paetata, zi. Venga, txikito, Zer zebo izan dekori. Ah, esaten nitxe, ni. Ah, vale. Pistolitakin. Hauen dio. Gaur itxea, no? Akatu usteat. Ui. Onai, meretzia marra, nahiko... Bale, ez dizkiatera berrogei baja ingo, baina bintzagatik. Bueno, hori mutilak, Aztu gabe komentariotan idatzi zuek noiz zeatena ondona, eta gero gamerontxia.eu zen sartu, horren unbaitian sartuko jat eta jendia apuntatu, zuen emailak eta eman, no? Itzeteko. Bueno, adio gaztiak izan untxat.